Euskal Autonomi Erkidegoan uraren 165% etxerako edo industriarako izaten da. Eta ur hori sare zabal batean garraiatzen dugu erabili aurretik eta erabili izanaren ostean. Sare publiko horrek hornitu egiten gaitu aurrena, ura erabili eta gero garbitu eta tratatu egiten du eta azkenik bere ingurunera itzuli egiten du. Hain zuzen ere, guzti horren kudeaketaren araberakoa izango da, gero ibaira ingurune naturalera itzultzen dugun uraren kalitatea. Prozesu hori berme guztiarekin egin ahal izateko, ezinbestekoa da, nahikoa gaitasun tekniko eta ekonomikoa izango duten erakunde kudeatzaileak izatea.